Condado de Treviño, EAJ-PNV eta EH Bildu talde politikoetako ordezkariak, Argantxokoak zein Treviñokoak. Bildu gara gaur hemen, Treviñoko enklabea Araban integratzeko mahaiaren sorrera iragartzeko. Enklabeko bi udalerriateko talde politikoen ordezkariek sortatuko mahaia da. Treviñoko enklabea Arabako lurralde historikoan integratzearen alde lan egitea eta urrats sendoak ematea helburua duena. Horretarako gau eratuko dugun mahai honetako eginkizun hauek izango ditu. Treviñoko enklabearen egoera orokorra aztertzea, baina Treviñoko enklabeko udaberrien egungo administrazio egoerak eragindako mota guztietako bidegabekeria guztiek ere. Arabako lurralde historikoan integrazio eraginkorra lortzeko planak eta proiektuak egitea. Lankidetza bultzatzea Treviñoko enklabeko erakunde eta gizarte eragile guztiekin. Treviñoko auzian inplikatutako erakunde eta eragile guztiekin elkarrizketa koordinatua. Herritarren parte hartzea eta gizarte aktibazioa sustatzean Treviñoko enklabea osoan. Horretarako sinatu berri dugun lan mailaren funtzionamendu aradia idatzi dugu. Ekimen honen bidez, enklabea Araban integratzearen aldeko lana bultzatu nahi dugu. Gure ustez, aldarrikapen historiko horrek enklabeko herritarren gehiengoaren apustu nagusia izaten jarraitzen du. Askotan erakutsi duten bezala, Horrekin batera, bi udalerriek norabide horretan urratsak ematen jarraitzeko konpromisoa eta borondatea adierazi nahi dugu. Gure enklabeko gizarte eragileekin lankidetzan. Gaur osatuko da mahai hau, Agrupación Electoral Condado de Treviño, EAJ-PNV eta EH Bilduko ordezkariekin, baina beste sentsibilitate politiko batzuk batu ahal izango zaizkion organo bizia izan dadin nahi dugu. Ziur baikaude Treviñoko enklabea Arabako lurralde historikoan integratzearen alde lan eginez bakarrik bermatu ahal izango dugula gure bizilagunak ez sentitzea kaltetuak gure auzokideen borondateari erantzunez ez dioen egoera politiko eta administratibo arkaiko honengatik. Ildo horretan, gau sortu den organo honetan parte hartzeko gonbidapena egiten diegu berriro gainerako talde politikoei. Arabako enklabearen integrazio administratiboa lortzearekin zerikusia duten ekintza guztien lankidetza, kontraste, hausnarketa, erabakimen koordinazio eta jarraipenerako organo bihurtzeko.